Lehenengo eta behin, esperientzien bi mailetan egon diren Arantza San Sebastian, Donostiako berritzeguneko aholkularia eta Aintzane Zubeldia IKT taldekoak, bigarren mailan egon dana, beraiek egingo dute laburpentso bat, esperientzia maila horietan ikusi dutena, beraientzat azpimarragarriak izan diren puntuak aipatuko dituzte. Ondoren, Josi Sierrak komentatuko du ze gorabeherak egon diren interneten honen inguruan, eta ondoren anunziatu egingo da datorren urtean non izango den, zeintzuk hartuko duten lekukoa honen antolaketarako, eta zozketa eta esker emateekin amaitu egingo da. Decía que lo primero, tanto Arantza San Sebastián del Berritzegune Donostia, aholkularia, asesora de infantil y primaria en Donosti, que ha estado llevando la primera mesa de experiencias aquí en el auditorio, y después Aintzane Zubeldia del grupo IKT de Técnica, que ha estado en la segunda, ella del Instituto de Urola Ikastola Azkoitia, van a presentar lo que ellas consideran que ha sido lo más señalable en esas mesas y que merece la pena recordar. Después Josi Sierra comentará lo que si puede, no sé, eso ya, lo que ha habido en Internet, Twitter y lo que se ha ido diciendo. Y a continuación ya se presentará dónde va a ser el próximo año, quiénes van a asumir la organización, se sorteará el ordenador y nada, despedida, agradecimientos y para adelante. Y acabaremos. Entonces, Arantza, nos cuentas lo de la primera mesa. Esperientzien lehenengo mailan parte hartu duten irakasleek lau esperientzia aurkeztu dizkigute. 3 ikastetxetan, Ortuellako San Felizen, Elgoibar ikastolan eta Portugaleteko Maestro Zubeldian, han egin duten lana azaldu digute. 3etan digitalizazioaren bidea eta Google Appsen bitartez odeira igotzearena egin dute. Eta giltza batzuk, pixka bat jakiteko han azaldu diren kontzeptuk eta azalpenak hauek izango lirateke. Kudeak eta integrala, erabilera sistematizatu, herriaren kultura digitala zabaldu, aprendizaiaren kudeaketa eta buru kudeatzea edo autogestioa ere lortzea, ikasleekin duten komunikazioa kudeatzea, irakaslearen kuaderno digitalak egitea, programazio digitalizatuak ere denen eskura jartzea, eta baliabide guztiak gune bakarrean bateratzea. Eta hori guztia nola? Lan hori errazteko, webgune oso interesgarria aurkeztu digu Gasteizko Koldo Mitxelenako Koldo Alijostesek. Google Apps hezkuntzan izenekoa eta erresa da bilatzeko Googleen bilatzailean jarri ezkero, hain zuzen ere Google Apps hezkuntzan, lehenengo ateratzen dana da. Eta horren bitartez oso erresago egingo zaigu bidea ere geuk eredu berdina aurrera eraman nahi badegu. Eta dena oso baliagarria, besteok ere ibilbide horretan animatzeko eta bidea errazteko. Eskerrik asko, parte hartu dutenei. Bigarren esperientzien mailan, adibide desberdinak ikusi ditugu. Lehenengo, Salesianos Deustuko Txus Hurtadok aurkeztu digu site bat, Lanbide Heziketako mekanikako proiektu moduloa garatzeko. Garapen osoa talde lanaren bidez garatzeko prestatuta dauka. Eta tresna desberdin ugariren integrazioa agertzen da bertan. Oso interesgarria iruditu zait, personalki, ze dokumentu ez gain, komunikaziorako tresnak, blogak, foroak, hangoutak, bideoak denetik zegoen bertan, eta garrantzitsuena talde lana sustatzeko bide oso egokia iruditu zait, eta talde lan horretan ikasleen lana autonomiaz burutzea bultzatzeko bidea.
Bigarren aurkezpenean baita ere site bat aurkeztu digu Laudioko Mikel García de Bikuñak, eta beronen lana ikastetxeko kudeaketa akademikoa sitearen bidez egitera bideratuta dago. Bertan ikasleen espediente akademikoak personalizatuak, atzipen personalizatuaren bidez eskuratzeko eta kudeatzeko aukera garatzen ari dira, eta baita irakasleek beraien ikas materiala eta lana prestatu eta eskura edukitzeko ere. Horrez gain, eguneroko lana bertan kudeatu ahal izateko, kuaderno digitala prestatzearen lanetan ari dira. Hirugarren saioan, Usandizaga Peña Florida Amara BHIko Xavier Mendozak aurkeztu digu tutoritza egiteko tresna bat, garatzen ari diren tresna bat, Infotut izenekoa. Honen helburua da tutoritza lan horretan sakontzea, informazio eta datu gehiago ikasle bakoitzaren inguruan gorde ahal izateko, guztiak elkar lotuz, batuz eta horrela hezkuntza personalizatuagoa egiteko bidea izan dezagun. Eta azkeneko saioan, EASO Politeknikoko Ainitze Muñoak, ingleseko irakasle bezala erakutsi digu bere erabilera Classroom izeneko aplikazioarekin. Berak lanbide heziketako ingelera ematen du eta ordukarga txikiko ikasgaia izanik modulo desberdinetan talde askorekin lan egitea tokatzen zaio. Eta bere lanerako oso egokia iruditu zaio eta suertatzen ari zaio Classroom izeneko tresna hau. Abantaila nagusiak oso erraza egitea erabiltzerakoan, bai ikasleentzat eta baita irakasleentzat ere, oso intuitiboa eta berehala moldatzekoa. Eta baita ere dokumentuen kudeaketarako oso erosoa. Driverekin lotura automatikoa du eta irakasleak oso erraz partekatzen ditu dokumentuak ikasleekin eta ikasleek beraien aportazioak eta lanak burutakoan lanak entregatzea ere oso erraz egiten dute. Oso zailtasun gutxirekin topatu direnak bat ohitura kontuari lotutakoak. Eta aipatu beraien kabuz ikasi ahal izan dutela, tresna hau erabiltzen eta hori bera nahiko erakusgarri zeinen intuitibo eta errazadan. Hau izan da batipat, bigarren mailan azaldutakoa. Eskerrik asko. Laburpena egingo nuela albanuen ez talako erresa historia gertatzen den artean gai izatea historia kontatzeko. Eta ganera lanbi eman diziaten esos moderator eta tuiteator, lanbiko hitz esan dut, baina saiatuko naiz. Nik Xavier Mendozaren Golden Five hartuta, give me five bihurtuko dute nire laburpena. 5 puntutan laburtu pixka bat ikusi dudana. Espain naiz gai izan den harrapatzeko ere, ezta? Lehen da bizi eta bukaeran ere, danok eskerronak eta zorionak eta eman nahi dizkizute antolatzaile hori. Hasi ze gela, hasi ze gauza interesgarri ikusi ditugun, eta ahaztu gabe kafea da ekarri duzuen hori bizkotxo gozo hori, ezta? Orden nik uste dut txalo bat merezi dutela antolatzaileok. Interneten ez ezik, pixka bat hori berotasun humanoa ere trasladatzeko, ezta? Gero, ikusi dute, 5 puntu horietan lehen da bizi, ikasleentzat edo ikasleen ikasketarako zenbait gauza azaldu direla, ezta? Ikasgai ikastarlo ezberdinetan eta esperientzia ezberdinetan. Orden lehenengo puntua, nire ustez, ikasleentzako Google Apps dela, ikasleek ikas dezaten. Baina gero, bigarren puntu batean, irakasleentzat ere, irakasleen irakaskuntzaren zenbait gauza azaldu dira, esperientzia, gogoetak eta bar, ezta? Orduen, ikasle eta irakasleen gainetik, 3. puntua ere importantea zen, ikastetxeentzat kudeaketa, ikastetxeen antolaketa, ikastetxeen moldaketarako zenbait proposamen azaldu dira edo zenbait ideia. Baina hori gutxi balitz, ezta, horren gainetik hezkuntzaren edo hezkuntza sistemaren berrikuntzarako edo aldaketarako ere proposamenak azaldu dira bai ideia mailan eta bai antolaketa mailan.
Eta nola ez, nik gutxienez 5. puntu bezala, eta horregatik Give Me 5 proposatzen dizuet egitea, eta ez dakite ze keinurekin geldituko ginateken, baina batez ere ikusi duena da, irakasleen aldetik edo hezkuntzako langileen aldetik interesa eta gogoa aldatzeko, gauzak hobetzeko eta proposamen berriak entzuteko eta partekatzeko. Orduen, ez dakit horrek ere merezi duen txalo bat orain antolatzaileen aldetik etorri diren guztiei, edo hori zoriontzeko adierazi dugun interesa eta gogoa gauzak hobetzen jarraitzeko. Azken hitzara, nik ondoan daukadan honek sortuko du seguru asko espektaziorik handiena. Esan dudanean ondokoak horregatik kaxak kendu du, ondokoa bera delako. Eta ondokoa bera da eta ondoren etorriko dana bera da. Lehen, Give Me 5 esan dezu, eta bueno, nik bostekoa, zuzenean ebango nizueke bakoitzai, taldean aritu zeaten guztioi, etorri zareten guztioi, eta etortzeko gogoz geratu dien hoiei, streaming bidez ere jarraitzen ahitu dien hoiek, eta badakigu asko kalaxe egin dutelako, eta hoi edan hoi eskerrak biziki, gu ez geha historia hauetan inundik inora adituak, gu irakasle soila geha, saiakera bat egin dugu, eta alegina, eta bueno, badirudi gutxi asko bideratzeko moduan ahitu gehala. Eta datorren urtei behira, erronka honek segida izango du nola ez, eta basaurikoek guri erronka mai gainean jarri ziguten bezala, eta, bueno, heldu genion, handa koldo eta biok egon ginean mai gainean, esan genion, bale, helduko dio. Eta, bueno, gaurko aia pasatzear dago, eta oin, urrengo aia gaina provintzi zaldatuta, Araba aldea joango gineke, eta Gasteiza zehazki. Lehen, Koldo Salijostez esperientzi bat aurkezten egon da, martxa egin bat zuen, beste bilera batzulako, kurso bat, eta ezingo du berak nolabaiteko, pixkate bertan egon baita ere hau zuekin partekatzeko, baina berakin batera, Jesus García Morquetxo, Gasteizko berritzeguneko ordezkariak, elkarrekin egingo duten lana adostu dute eta konpromisu hartu dute, y ya no os queda otra, ya delante de todo este público ya el compromiso es evidente. O sea que Jesús, os pasamos los trastos con mucho gusto, sabéis que lo vais a hacer no solo muy bien, sino mejor, y ya veis los errores que hemos tenido aquí, confiamos que bueno, se vayan a ir poco a poco subsanando y ya a partir de ahora pues ya es vuestra la oportunidad. Bueno, gracias Miguel Ángel. Bueno, la intención era que hubiera estado con nosotros Koldo Salijostez, muchos lo conocemos. Hace tiempo, es un gran impulsor de Google Apps en nuestra provincia y todos hemos tenido oportunidad de ver hoy el maravilloso portal que ha preparado en Internet para que podamos disfrutar todos de él. Ha tenido que marchar precisamente para estar a pie de obra, es decir, esta tarde está en la Ikastola Ikasbidea de Vitoria-Gasteiz dando un curso y yo le he dicho, bueno, en fin, que me tengo que marchar. En su nombre, pues estoy yo, pues en primer lugar, pues para felicitarnos esta maravillosa asistencia. Esto dice que mucho de parte de toda la gente que trabaja en el campo educativo. Cómo no, para esta maravillosa organización que habéis tenido, yo sé que ha sido un trabajo importante, especialmente de 2 personas, las que aquí están sentadas, y por supuesto las ponencias, las experiencias que hemos tenido oportunidad de poder escuchar durante esta mañana. Araba, Vitoria-Gasteiz en concreto, pues recoge el testigo. Yo creo que con un doble propósito. Por una parte, de que esta experiencia durante los 4 últimos años pues no se apague, tiene que tener un relevo. Esperemos que tras el del 5º encuentro que tengamos el próximo año también haya un 6º, un 7º y así de una forma continuada. Y por otra parte también que sea una oportunidad y sobre todo un impulso para todas aquellas experiencias que se están desarrollando y de forma especial en nuestra provincia. Se ha hablado mucho de Vizcaya y de Guipúzcoa, Araba se escucha menos. Bueno, pues a ver si con esta ocasión también podemos tener nuestra voz presente e importante. Vamos a tratar, como no, de recoger el testigo y de hacerlo de la mejor forma posible. Para ello, bueno, primer paso va a ser tratar de conseguir un equipo importante de gente que, bueno, trate de aproximarse, yo creo que va a ser difícil superar esta edición, aproximarse a lo que habéis estado haciendo durante este tiempo y especialmente en esta jornada de hoy. Por supuesto, también que las experiencias que se puedan presentar van a ir a más.
Esto estoy seguro. Y por último, y esto sí que es un ruego que os queremos hacer a todos vosotros y vosotras, que contemos con vuestra existencia el próximo año en Vitoria-Gasteiz. Eskerrik asko. Ahora sí llega el momento esperado. Parte de aguantar aquí probablemente sea por esto. Tendría que ir a Vitoria-Gasteiz para marcar una tendencia de futuro. No, esto es, estamos en época de elecciones, las urnas son parte de esto y gentileza de Xenon Computer, pues tendremos la oportunidad de que alguien pues se vaya un poquito más contento a casa. Con más peso. Tú la mano inocente y luego alguna otra mano inocente del responsable de Xenon Computer le pediremos que haga entrega del... A ver, vaya. A ver. Vamos a ver. Es del centro Andramari. De Galdácano, si te descuidas. ¿Centro Andramari de dónde? De Guecho. Ahora hay que saber quién de los que ha venido a Andramari es. Mikel Landaguirre. Zato Sonar. Y Roberto Baptista de Xenon Computer pues hará entrega del obsequio al afortunado. Ojo, viene satisfecho. Zorionak, Bueno, eta guzti honekin, esan bezala, mila esker guztioi, eta datorren urtean Gasteizen elkartuko gara.